Bi aurren gurasoak zirezte Amets eta Maialen. Etxeko hotzgailuaren gainean kolatua den egutegiari jo. Negoziaketak hasten dituzue. Amets hasita iruna bertso 8 tikian. Horda biltzeien bersota antzerkietan, lana emaiten digute egun guzietan. Egutegiari iso asiz banaketan, zuk egizu ferdetan tanik gorrietan. Iritsi da garaia pilotan hasteko, eta musika tresna zerbait ikasteko. Orain zu joan zaitez askoz hobeto, aspaldi esan nuen deus ez egiteko. Baina gure aurbiak matxin eta patxi, ez digute ematen gaixoek lan gutxi. Berso eskolan hor dabiltz hitz osatu hautsi, etxean ezin ote zaierak utzi. Etxean egiten du sarri asko tongo, naiz eta irakatsi lezakeen ondo. Bertso eskolak ez du ez buru ezango, zeren bertsolariak ez dira izango. Bat bertsulari bada aze bertigoa, tira lagun dezagun hau da motiboa, baina erabaki bat badut solidoa, engoiti emanen dut preservatiboa. Goizetan jeiki eta prestatu krakada, ta